Kaixo, egunon, eguardion. Azteko mila esker taupai, hemen egoteko aukera emateagatik. Eta, ohar batekin aztea gustatuko litzaidake. Goiz guztia ari gara ohiturez, tradizioaz, eta, horrelako kontuez hizketan, eta ni, aurkeztu naute moduan, ikasketa feministetako doktore gaia naiz. Hau da, ni tesia espazio transfeminista informaletan egiten ari naiz, eta bertako hizkuntza ideologiak aztertzen ari naiz. Hau da, aisialdia oinarri duten festa, poteo, bertso saio, kalejira, transfeministetan zer gertatzen ari den euskararekin aztertzen ari naiz. Ze adiera hartzen ari da euskara, ze forma, ze materialitate eta abar. Folkloreaz ezer gutxi dakit, hori zen oharra, hasierako harra. Folklorea espazio horietan agertu egin zait. Eta orduan, horrek eman dit bide irakurketa batzuk egiteko. Eta hori da gaur aurkeztuko dudana. Espazio horietan agertzen diren elementu folkloriko eta elementu tradizionalak, nola erabiltzen diren, zertarako erabiltzen diren, eta horrek euskararentzat zer aukera ematen dizkigun, hori da gaur pixka bat azaltzen saiatuko naizena. Nire aurkezpen hau kezka batetik abiatzen da. Uste dut, aurkezpen hau eta tesia ere kezka baten oinarritzen da. Eta uste dut kezka hau ez dela kezka partikular bat, kezka pertsonal bat. Mari Carmen Garmendiak berrian ekainaren batean, uste dut, elkarrizketa honetan titularrean, uste dut, oso ondo jasotzen dela kezka hori. Euskara hizkuntza akademiko huts geratuko zaigun kezka daukat. Kezka hortatik abiatzen da, eta uste dut kezka hau nahiko konpartitua dela, eta hemen publikoan zaudetenok ere, euskararen erabilera informalaren inguruan kezka bat izango duzuela. Baina, badakigu hau euskararen formaltasun hau edo euskara horren formalki hautemate hau eta bar, ez dela horrela izan, orain gutxi arte, eta orain ere ez dela horrela guztiz, baina nahiko nuke Jaki Urlaren lanetan kokatzea edo pixka bat testu inguratze bat egitea, Jaki uste dut hemen dagoela, ez nekien hemen egongo zenik eta orain pixka urduri nago, baina, Jaki Urla ez baduzu ezagutzen antropologo estatu batuar bada, eta oso lan iradokitzaileak dauzka, 2000 hasierako hamarkadetan oinarritutako Euskal Herriaren edo Euskal Herri baten erradiografia bat egiten digu etnografiaren bidez. Mundu kontrakultural oso baten sorrera ematen da urte horietan, gaztetxeak sortzen dira, gazte asanbladak sortzen dira, irrati libreak sortzen dira, fanzineak sortzen dira, mundu kontrakultural oso baten hasiera bat ematen da, eta hor transgresioa dauka oinarritzat mundu kontrakultural horrek. Eta euskarak hartzen du hor bere lekua, eta euskararen ezagutzak aurkitzen du hor bere lekua. Transgresio hori musikarekin oso lotuta egongo da, eta transgresio horren oinarrian punka, nolabaiteko makarra izaera bat, identitate bat, euskara bera, eta nik gehitzen dut maskulinitatea ere elementu garrantzitsu bat izango dela, hor mundu kontrakultural horren baitan sortzen den euskal identitate berri horretan edo. Eta nik Jakiren lanetatik abiatuta eta baita Kazmir eta beste autore batzuetatik abiatuta, nire proposamena edo da garai hau euskal pop kultura gixara edo ulertzea. Makarrismoa eta punka oinarri daukan pop kultura batetaz edo hitz egin genezake garai honetako mundu kontrakultural honetaz hitz egiten dugunean. Nola ulertzen dut nik pop kultura? Pop kulturak edo herri kulturak publiko orokorrak bereziki belaunaldi gazteenek asko onartzen eta kontsumitzen dituzten adierazpen eta praktika kulturalak biltzen ditu.
eliteko edo goi mailako kulturatik bereizten da eta bilakaera azkarra eta egokitzapena ditu ezaugarri. Hau da, adierazpen eta praktika kulturalez ari gara. Horregatik esaten dut, mundu kontrakultural hori kultura popular bat sortu zela, gazte izateko modu bat sortu zela eta pop kultura gixara irakurri genezakela. Pop kultura da, adierazpen eta praktika kulturalak partekatuak direna, kode partekatu batzuei buruz ari gara, umore bati buruz ari gara, praktika batzuei buruz ari gara, pertsonaia konkretu batzuei ari gara, musika estilo bati, estetika bati buruz ari gara azken finean. Askotan gazteekin lotura izango du pop kultura honek eta klase sozial jakin batekin ere lotuta egongo da. Eta pop kulturaren definizioan edo nik uste dut garrantzi handia daukala bai denborak eta bai espazioak. Hau da, gaur hemen pop kulturatzat ulertzen duguna, kultura popularra dena eta kode partekatu badena, Madrilen agian ez da izango eta Bordelen ere ez da izango eta orain dela 10 urte Durangon ere etzen izango. Horregatik diot, elementu ezberdinek momentu jakin baten eta leku jakin baten osatzen dutela pop kultura. Orduan, nire hipotesietako atero bada, Euskal Herrian pop kultura ezberdinak existitu dira, eta Britney Spears gustatu edo ez, pop kulturaren baitan dago, eta Euskal Herriko pop kulturarekin ere zerikusia badauka, baina Euskal Herrian pop kulturak itxura hau izan du urte luzeetan zehar. Nolabait, delako RRV ero Euskal Rock radikalarekin edo lotu izan da pop kultura hori, gazte kultura hori, gazte izateko modu bat eman zuen pop kultura honek, transgresio oinarri zeukana eta transgresio hori punkean, makarrismoan, euskaran eta nolabaiteko maskulinitatean oinarrituko zena. Eta uste dut paradigma honek, pop kultura honek, orain arte edo urte luzez iraun duela eta nolabait ere mugatu gaituela bestelako pop kultura batzuk eraikitzeko unean. Eta euskara transgresioarekin lotzeko unean, uste dut hemendik gehiegi edan dugula. Hortaz, hau dana zertarako esaten dut. Aurkezpena egituratu dut hipotesi batzuetan eta nik ulertzen dut gaur egun ni aztertzen abilen espazio transfeminista informal horietan, festa espazio horietan, nolabaiteko pop kultura honen mutazio batero eman dela, eta pop kultura berri baten edo materializazioaren aurrean egongo ginatekela espazio horietan. Non? Bigarren hipotesia izango litzateke, espazio hauetan ematen den pop kultura horrek ere oinarrian transgresioa daukala, baina ez bakarrik transgresioa jakik aztertu zituen espazio horietan ere transgresioa zegoen, baina transgresio asko zegoen ordura arteko euskaldun izateko modu batekiko, ez? Eta nire hipotesia da, nik aztertzen ditudan espazio hauetan, badagoela transgresio bat euskaldun iruditeri batekiko edo euskaldun izateko modu batekiko, baina genero arauekiko apurketa bat ematen dela eta hortik eraikitzen dela transgresioa. Transgresio hori eta nolabaiteko mamarratxo hori, lehen makarrismoari buruz hitz egin dut eta orain mamarratxoaren kontua edo ageri da, nolabait kamp kulturaren bidez sortzen dela. Lehengo pop kulturan, jakiren lanetako mundu kontrakultural horretan, transgresioa punketik eraikiko da, makarrismotik eraikiko da eta maskulinitatetik eraikiko da, eta nik defendatzen dudana edo da, espazio hauetan, nik aztertzen ditudan espazioetan kamp kulturatik eraikitzen dela transgresio hori, eta gero azalduko dut zer den kamp kultura. Eta azkenengo hipotesia edo da, kamp kultura hori euskalduna den, kamp kulturaren euskal adiera hori kode alternantziaren bidez sortzen dela.
eta hor elementu folklorikoek izugarrizko pixua daukatela kamp kultura horren sorkuntzan. Bale? Orduan, 4 hipotesi. Lehenengoa, espazio transfeminista informaletan euskal pop kulturaren materializazio bat ematen ari dela. Pop kultura hori transgresioan oinarritzen dela, transgresio hori kamp kulturaren bidez sortzen dela, eta kamp kultura hori kode alternantziaren eta elementu folklorikoen erabilerarekin sortzen ari dela. Eta joango gara, banan-banan pixka bat hauek definitzen. Aurretik, bueno, espazio transfeministez ari naiz, espazio transfeministez, zer da ikertzen abilera, ero nun abil handalana egiten tesian. Bueno, espazio transfeminista informaletan abil, aisialdia oinarri duten espazioetan, espazio politizatu eta informalez ari naiz. Hau da, herri eta eskualdeetako asamblea transfeministek edo LGTB taldeek eta abar antolatzen dituzten festes, poteoez, bertso saioez, kalejirez, eta bertako kultura adierazpenak dira gaur ekarriko ditudanak. Hor kultura adierazpen ezberdinak sortzen dabiltza, eta horiei buruz hitz egingo dut. Eta nola ulertuko dut folklorea? Bueno, folklorea, ja, esan dizuet, ez naizela folklorean aditua, orduan folklorea oso modu zabalean edo ulertuko du. Folklorea gizatalde batek tradizioz, ohituraz naiz ahoz, jaso eta transmititu egiten duen elementu konkretu eta ez abstraktuen multzoa da. Tokikoak eta bereziak beste gizataldeetatik bereizten dituztenak eta beraz gizataldeari herri, izaera, eman eta haren kultura osatzen dutenak. Nik elementu folklorikotzat hartuko ditut, eta hemen ziurraski jendea ez da egongo nirekin ados, baina elementu folklorikotzat hartu ditut nolabait euskal atzizkia edo imaginarioan euskalduntasun hori errepresentatzeko balio duten elementuak. Batzuk elementu tradizionalak izango dira, beste batzuk elementu folklorikoak izango dira, ez nahi sartu hor zera egiten. Trikitia elementu folklorikoa, bueno, batematek esango dit, bueno, ni pensar, eta baina niretzat espazio hauetan trikitiak betetzen du elementu folkloriko hori euskalduntasuna errepresentatzeko balio duen lako, bale? Ez naiz hartuko nabardura horietan. Nik naiz eta espazio transfeministez hitz egingo dudan, uste dut folklorearen adiera berritzea hau edo berresanaitzea hau eta elementu tradizionalak ekartzea kultura adierazpenetara maila globalago batean ematen ari den fenomenoa dela. Eta ez da Euskal Herrian soilik gertatzen ari den kontu bat. Uste dut, Europako beste herrialde batzuetan ere ematen ari dela, eta bai, estaturik gabeko nazioetan, eta baita estatudunetan ere. Osea, Espainian folklorikekin, ez dakit, Rocío Jurado, edo Lola Floresekin ematen ari den gorazarre hori, nik honen baitan kokatuko nuke, edo Rosaliak flamenkoarekin egiten duena, honen baitan kokatuko nuke. Edo elementu tradizional erlijiosoak erabiltzea protestarako, adibidez Sevillan egin zen Procesión del Coño, ero egin zuten protesta bezala, nik hemen kokatuko nituzke baita. Eta Euskal Herrian ere ikusten bagabiltza, ja mitoaroa aipatua izan da, baina uste dut, elementu folkloriko eta tradizionalak kultura adierazpenetan erabiltzen direla. Erabiltzen direla, helburu ezberdinekin eta batzuen helburua bada transgresioa bera, ez? Adibidez, Chill Mafiaren kasuan, Berde Pratok euskal pop erradikala diska atera zuenean rock erradikaleko kantu batzuekin eta abar, uste dut hor badagoela nolabaiteko transgresioa edo parodiarako zera bat eta abar. Bai, egia dena da, espazio transfeministetan ematen ari den elementu tradizional eta folklorikoen erabilera hau, lehen aipatu duen kamp kultura hori sortzeko erabiltzen dela eta nolabait genero arauak puskatzeko erabiltzen dela. Orduan, goazen 3. eta 4. hipotesietara. Lehenengo hipotesia, pop kultura berri bat materializatzen ari dela espazio transfeministetan. Transgresioa oinarri duena. Transgresioa kamp kulturaren bidez sortzen da, eta oraintxe ikusiko dugu zer den kamp kultura eta nola definitzen den, eta kamp kultura hori sortzeko euskal
euskal kamp kultura bat sortzeko nolabait, kode alternantziaren fenomenoa erabiltzen da, eta hor folklorea eta elementu folklorikoak erabiliko dira hori sortzeko. Bueno, zer da kamp kultura? Kamp kultura nahiko zaila da definitzeko, nolabait, ekarri dut, definizio idatzi bat ekarri dut, Lidia García ikerlari eta divulgatzailea da, berak Espainiar folkloriken figurak eta aztertzen ditu, nolabait queer teoriatik eta kamp kultura baten ikuspegitik, eta honela definitzen du kamp kultura. Gaztelaniaz ekarri dut, ez dut itzuli, baina gero azalpenak euskaraz emango ditut, bale? El camp es una sensibilidad o modo de recepción que disfruta y resignifica culturalmente lo exagerado, artificial, incongruente y humorístico, a menudo en relación con el mal gusto o lo quiche, y tiene una conexión histórica y profunda con la cultura homosexual queer. El camp es una estética, casi una filosofía, una forma de exagerar y demostrar intensidad. Hay quien dice que es hortera, cursi y que se encuentra en el límite del mal gusto, pero es precisamente en la audacia de lo extravagante donde reside la revolución de este movimiento contracultural. Estetika bati buruz ari gara, baina ez estetika bat ulertuta soilik arroparen moduan, baizik eta praktikei dagokion estetika bat, izateko moduari dagokion estetika bat, hitz egiteko moduari dagokion estetika bat, ez? Eta kanpak baditu bereak diren elementuak. Esagerazioak, gehiagikeria, exceso estetikoa izango litzateke elementu horietako bat, inkongruentzia edo indefinizioa, batez ere generoari dagokion, ez? Ez hemen eta esan kokatze hori, teatralitatea, humorea, ironia, parodia, horiek denak izango lirateke kamp kulturalen elementuak. Eta Euskal Herrian zer? Euskal Herrian existitu izan da kamp kultura? Bai, Euskal Herrian existitu izan da kamp kultura. Naiz eta esango nuken kamp kultura dela guk iruditerian euskalduntzat daukagun horren kontrakoa. Hau da, euskaldun zurrun, soil, horren kontrakoa litzateke kamp kultura. Ni lagun batek esaten dit beti kamp kultura dela euskalduntasunaren antitesia, ez? Berak esaten du bertsolaritzaren antitesia dela. Eta, bueno, bada, esagerazio hori eta abar, euskal iruditeritik kanpo egongo litzateke. Eta Euskal Herrian existitu izan den kamp kultura hori, oso baskoa izan da, ez da euskaratik sortua izan. Nahiko euskal identitatetik eta euskal kulturatik urrun egon den kamp kultura bat izan da, eta ez da euskaraz sortu. La Otxoa bezalako figura kamp kulturaren baitan kokatuko genituzke, baina oso kultura baskoaren baitan edo kokatuko genituzke, ez? Atletik, Kalimotxoa, Bilboko baldozak horrelako elementuekin osatu da kanparen adiera basko hori edo. Eta laugarren hipotesira edo etorrita, hau da, orduan sortzen badabil, Euskal Herrian euskarazko kamp kultura bat sortzen badabil, eta horrek balio du transgresiorako eta abar, bai, eta nik defendatzen dudana da, hori kode alternantziaren bidez ematen ari dela. Kode alternantzia, zera kontzeptu soziolinguistikoa da, elebidunek beren bi hizkuntzen artean esfortzurik gabe txandakatzeko duten gaitasuna da. Hau da, hitz egiteko gaztelania edo frantsesa erdarak eta euskarak nahaztuta hitz egitean datza. Nik kode alternantziatzat nabilenean ez nabil soilik kode alternantzia linguistiko bati buruz. Baizik eta kode alternantzia kontzeptua bera ekarri dut uste dudalako oso ondo adierazten dituela gauza batzuk, baina kode alternantziaz nabilenean da bi munduren arteko baturarekin osatzen da Euskal Herrian kamp kultura, ez? Bi mundu ikuskera, kode estetiko, gorputz praktika eta abar hartzen dira, hori guztia elkarrekin eszenaratzen da eta gauza berri bat sortzen da eta kamp kultura edo euskarazko kamp kulturari buruz jardungo genuke. Kode alternantzia hau ez da berria.
Osea, Negu Gorriakek bertso jop kantan egiten zuena, batetikan korroska hori hartu, 86ko bertso horrek hartu, eta atzetik base bat jarrita, hortaz ari naiz kode alternantziaz nabilenean. Hau da, euskal mundua edo, bai, euskalduntasun bat irudikatzeko bertso batzuk hartu, eta hip-hopeko base batzuk sartzea, eta horrekin beste gauza bat sortzea. Zer da honen berritasuna? Bueno, elementu folklorikoak erabiltzen direla, gorputz praktika eta espresio estetiko folklorikoak erabiltzen direla, eta bestetik hartzen dela nolabait travesti, drag eta genero apurketarako balioa duten kontuak kanpultura bat sortu eta genero arauei aurre egiteko. Eta hor, nola ez, euskal identitate berriak edo euskal izateko moduak sortzen ari dira. Adibide batzuen bidez, uste dut, errazago ikusiko dela zer esaten abilen. A ber, ekarri ditut nire etnografiako adibide batzuk ero, eta lehenengo kode alternantziaren adibidea ero, Maruxak bera izango litzateke. Maruxak igual agian batzuk ezagutuko duzue, Iruñerriko travesti talde bada, musika eta dantza talde bat, eta beraiek nahiko ezaguna egin den kanta bat atera dute Erromesaren, ez dakiz zer, Tapia eta Leturiaren kanta bat hartu, Konpostelako Erromesa, eta horren, horri letra aldatu eta abar, eta kanta berri bat ekarri dute, ez? Eta hemen kode alternantzia non dago? Euskalduntasunaren erreferentziatzat ero hartuko genituzke, eta inkluso elementu folklorikotzat, Tapia eta Leturia bera, trikitia, panderoa, eta pixka bat mundu horren errepresentazioa, eta bestetik travestien estetika, gorputz espresioak, dantzakerak eta abar, ez? Eta hor, juntatzen dira biak, eta gauza berri bat sortzen da. Bestetik, senyoras ariketa izango genuke beste kode alternantziako adibide bat. Nik uste dut, senyoras ariketa badela bi munduren arteko batura eta nolabait bertsolaritzaren solemnitate batekin ero apurtzea badaukala helburu. Senyoras ariketa emakume eta sexu genero disidentek parte hartzeko sortutako bertso ariketa bada. Feminismotik edo transfeminismotik eraikitzen dena, epai irizpideak eta abar, filosofia hortatik eraikitzen dira. Aurtengoa gainera, ni Jurretako kanporaketa batean egon nintzen behaketa bate egiten, eta berritasun batzuekin etorri da, nolabait, binaka parte hartu da lehen da biziko aldiz, eta bertso eskolan ibili bai, baina plazara salto egin ez duten emakume eta sexu genero disidenteek parte hartu dute, ez? Eta hor, estetikak izugarrizko garrantzia dauka, ez? Beste bertso saioetan, jendea, oso, ez dakit, nik uste dut badela, bertso saio bat bada oso solemnea, ez? Eta denoak noiz txalo egin behar den, eta nola egon, eta gauzak espero dira batzuk publikoaren gandik, beste batzuk bertsolarien gandik, eta honela, baina hemen estetikoki jokatzen da, leopardozko gauzak daude, nolai larrosak buruan, boak, hor badago mamarratxeorako joera bat. Baina bestetik barre egiten zaie edo apurketa bat ematen da nolabaiteko bertsolaritza tradizional ero puristenarekin. Eta purua bera, erretzeko purua, bada elementu bat nik ikusten nuena behaketa honetan nola berrezain aitzen den. Eta irakurri egingo du behaketa zati bat. Bestalde, bazegoen beste elementu estetikoa, elementu estetiko lana egiten zuen, eta hau puruena zen. Nik ez dakit nondik, baina norbaite puru handi batzuk ekarri zituen. Eta bai bertsolarietako batzuk, eta baita publikoa ere puruak erretzen zebilen. Gainera, esan daiteke baimendutako ke bakarra zela. Hau da, inork ez zuen saio guztian zigarrorik erre, eta epaia iritsi aurretik jende guztia erretzera kanpora joan zen. Hau da, honek erakusten du, tabako erretzaileak egon bazeudela elkartean. Hala ere, puruak barruan erre ziren. Publikoak zein bertsolariek
bertsolariek. Horregatik uste dut elementu estetiko eta performatibo bat zela purua. Elkarte gastronomikoak hartzea ere bada aurtengo senyora sariketaren funtsa. Hau da, elkarteak bertso afari eta baskariak oso maskulinitatuta egon diren espazioak izan dira eta gaur egun oraindik ere badaude. Hortaz, hori berresanaitzearekin batera, purua ere berresanaitzeko nahi bat edo nabaria da. Purua da mai bueltako bertso saioetako ikur nagusietako bat eta bariduri isorretan hori hartu eta berresanaitu nahi izan zela, bertsolari zein publikoaren partetik, ez? Hemen orduan, elementu tradizionala, folklorikoa ez da, baina elementu tradizionala ero euskalduntasuna eta bertsolaritzaren ikuspegi bat errepresentatuko lukeen elementua purua litzateke eta bestetik han nabaria zen gorputz praktika, inkluso hizkuntza praktika estetiko batzuk askoz ere mamarratxoagoak horrek juntatzen dira eta beste gauza bat sortzen da. Eta azkenik, bai hitz egin nahiko nuke Altxaliliren inguruan, Altxalili Ipar Euskal Herriko barnekaldean sortutako kabaret bada, LGTB pertsonek sortutako ikuskizun bada eta folkloreak, elementu folkloriko eta tradizionalek izugarrizko pixua daukate hemen. Eta bideo bat ikusi genezake? Zela ipini leike bideoa? Aupa boiera eta marika Ranstadiak nagusia Bermoran hariko dira Siberoko jotarekira Bermoran hariko dira Siberoko jotarekira Hau da, Altxaliliko bideo zati bat, hemen ikusten da nola berresanaitzen duten folklorea Siberuko jota hau letrak aldatuta adiera berritzen da, nolabait horrekin jolasten dute, baina bestetik Altxalilin uste dut oso nabaria dela berresanaitzeko gorputzak berak ere egiten duela bere funtzioa, ez? Letrarik aldatu gabe bi pertsona hauek kantatuko balute Siberuko jota hori ja berresanaitzen egongo lirateke, ez? Bizkaiko kopla zaharrak ere kantatzen dituzte, letrak askotan aldatu gabe eta igual bi neskari egindako koplak beste bi neska kantatzen dituzte norbera publikotik lesbiana gisa irakurtzen dituztenak eta orduan horrek ja aldatu egiten du guztia, ez? Eta nola... Eta, azkenengo adibidea da, Santagedako kale jira bat egiten dena Bilbon, hemen elkarrizketa zati bat eta abar neukan, baina ez dut irakurriko. Beraz, zer esan nahi dut guzti honekin? Kode alternantziaren bidez eta espazio transfeministetako kultura adierazpenetan folklorea deren ero euskal elementuen eta abar berresanaitze bat ematen da eta honekin kultura popular bat ero sortzen badabil gazte kultural bat non transgresioa oinarri duena. Genero transgresiorako erabiltzen dira elementu kultural, elementu folkloriko eta euskal elementu horiek. Eta nolabait, euskaldun izateko modu berriak iruditeri berri bat edo erreferentzia berri batzuk, errepresentazio berri batzuk sortzen badabiltza. Eta norbaitek esango, hau ez da etorri euskarari buruz hitz egitera? Bai, bioar euskararen inguruan, ze hortik ja denbora nahiko larri nabil. Soilik esatea, eta lehen Jaimek ere aipatu du, espazio hauek euskaratik eta euskaraz sortuak dira. Ironia, katxondeoa, parodia, dibertsioa daude espazio hauen oinarrian. Eta uste dut bere horretan jada hori potentzialitate bat dela, ez? Mari Carmenen hitzak ekarrita eta euskara formaltasunarekin, eskolarekin, familiarekin, horrelako gauzekin eta horrelako irudiekin lotzen gabiltzan garai honetan,
Bueno, dibertsioarekin, katxondeoarekin eta horrekin lotzea hizkuntzaren ganako beste emozionalitate bat sortzen dut, uste dut hori bere horretan interesgarria dela. Eta gero, badabil sortzen, uste dut nahiko nahi gabe, baina badabil sortzen ere bai kanpe estetika honen, ero izaera mamarratxo honen adiera linguistiko bat. Hau da, jende mamarratxoak hitz egiteko modu mamarratxoa behar du, derrigor. Eta hor, badabiltza sortzen, nahi gabe hauek ez dira pentsatuta egindako gauzak, dira nik ateratako esera batzuk, euskalkien erabilera batero herri hizkerena egiten da, bai pankartetan, bai karteletan, bai esera, euskainolaren erabilera batero egiten da, baina gero hau bera problematizatu egiten da, hau da, euskainola bai, euskainola euskara zikintzeko erabili dezagun, baina norarte, noiz dago ondo, noiz dago gaizki, bueno, honek sortzen du nolabaiteko eztabaida bat, eta gero hitzak eta abar ere asmatzen badabiltza, batez ere idatzizkoak, baina bueno, badabiltza gauzak sortzen. Hortaz, folklorearen adiera berritze batetik transgresio bat eraikitzen ari da. Transgresio bat genero kodeekiko eta genero kode hauen apurketarekin, euskal kode batzuekin ere nolabait berariaz apurtzen da. Eta euskal pop kultura baten materializazio batero ematen badabil nolabait gazte kultura berri bat edo sortzen ari da eta estilo estetiko honi dagokion hizkuntza bat edo, bueno, badabil zerbait sortzen. Eta niretzat interesgarriena espazio hauek euskaratik eta euskaraz sortuak dira, dibertsioa eta katxondeoa dute oinarri, eta uste dut hau gertatu ez dadin ezinbestekoa direla horrelako espazioak. Mila esker.